Kasu honetan, 37. Orrialdeko 29. ariketa honetan, eskatzen digute sartzeko errobarrura hor kanpoan dagoen biderkagaia edo zatitzen dagoena, eta gero simplifikatzeko erroa. Orduan, gogoratu. Hau, paketeak ataratzerenen kontrakoa da. Hau da, kanpoan, lehenengoaren kasuan adibidez. 5 erro karratu 3 boste. 5 hau, kanpoan egoteko horrek esan nahi du. Barruan egon da, erro karratu denez, biko paketeak egiten direnez, 2 bost euki ditugu bidertzen. Beraz, barrura sartzerakoan, bidertzen dagoenez kanpoan, barruan bidertzen ipintzen dugu, eta errotzailearen beste ipintzen dugu berretzen. Bale? Bost bakar bat egon denez, bost berbi egon beharko ziren barruan. Bider 3 boste. Orain, barrukoa simplifikatu. Karratua, zatitzen dagoen bostarekin simplifikatzen da, eta gertzen da erro 15. Bale? Beren kasuan, daukaguna da erro 18, zati 3. Bueno, 3 hori zatitzen dago. Beraz, barrura sartzerakoan, zatitzen ipini behar dugu. Oso ondo. Vale. Beraz, 18 zati. Zenbat? Erro karratu benez, sartzen duguna berbi egin behar dugu. Orduan, berbi. 18 zati. 3 berbi da 9. 18 zati 9, 2. Beraz, erro 2. Urrengoa, amentxe bertan ipiniko bardin. Kasuetan daukagu 3 erro bat. Bueno, 2 hori bada barrutik ataratako pakete bat, hau da, barruan 2 berriro egon direlako da. Beraz, sartzerakoan 2 berriro ipintzen dugu bider 7 laurden. 2 berriro da 8, bale? 8 zati lau 2, 2 bider 7, 14. Bale? Orduan, baten batek behar badau jarraitza lanik, aldugu ipini lasai, 8 zati lau bider 7, hau da, 3 erro 14. Bale? Bueno, orain portuko ditut hauek, jarraitzeko egiten hemen azpizan. Urrengoa, 4 erro baten 2 bat sartu behar dugu, kanpoan dagoen 2 bat bidetzen dagoena. Orduan, 2 4 erro 5 12 izango da. 4 erro, 2 berlau egin behar dugu, bider 5 12. Vale? 12 da lau bider 3. Eta 2 berlau da 16. 16 edo dugu deskomposatu dana, ni bizet dute deskomposatuko zenbakiak, ez? Bueno, hemen deskomposatuko dugu. 2 berlau bider 5, zati 2 berbi bider 3. Hemen, 2 berlau zati 2 berbi goia. Geratzen da. 2 berbi bider 5, zati 3. 2 berbi da lau bider 5 hogei eren. Aldugu ipin lanik. Nik ere amentxe onartuko neban. Ezken finean, balio barnia dauko. Urrengoa, bat biren erro 12. Bueno, bat biren hori, 2 hori, zatitzen dagoen 2 hori, barrura sartzerakoan zatitzen jarraituko dau. Izango da, 12 zati, 2 berbi. 2 berbi lau denez, 12 zati lau, 3. Beraz, erro 3. Eta maitzeko, F-ren kasuan, kanpoan daukagu zatiki bat. Edo 2 zenbaki dauz kanpoan. Bata bidertzen eta bestia zatitzen. Sartzerakoan, geratuko dira. 3 erro, 2 berriru, zati 3 berriru, eta lusatu hau, 9 eta lau. 3 berriru parkatu. 9 3 berbi da. Beko 3 berriruaz, hobetu jatziko dugu. 3 berbi, zati 3 berriru, 3 bat behian geratzen da. Eta 2 ber 3 zati 2 berbi,
bi bat goian. Vale? Hau honea simplifikatzen da, eta hau honea simplifikatzen da.